Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan denok bai euskarari. Batzu dira euskaldunak besteak euskaldun gai, hizkuntzaren jatorria ez duguna galdu nahi. Duela 45 urte korrikak lehen zuzeria bota zuen hemendik Oñatiko Unibertsitatetik. Eta gaurkoan hori gogoratzeko elkartu dira AEK-ko hainbat kide. Tartean, korrikako lehen edizio horretan lanean ibili zirenak omendu dituzte eta bide batez euskararen aldeko aldarria ere egin dute. Eguzkia zor lezake milaka argi zuzi, hizkuntzari gabe gaude utzik eta biluzik. Ez dugu nahi euskaririk euskaraz izan ezik, esan baiez eta korri ez gero orain baizik. Eli Galdos garai hortan 1980 urtean Oñatiko alkatearen alaba, ez dakit berak ze kontau dotzun korrikako lehen edizio horren inguruan? Bueno, zoritxarria ez da gurekin, baina bera oso unkituta eta emozionata eguen, ze izan zen oso momentu garrantzitsua euskararen alde, euskara aldarrikatzeko eta oso pozik eta oso harro eguen. Nola etorri zen korrika Oñatira lehenengoko edizio hori, badakizu ze konta dutzu horren inguruan? Beitu, egitxezan behar gaixorik eguen, zukarra eukan, eta ekarri ben ere amak autoz, gu bizigara landauzo baten, eta etorri zen goixe, eta gaixorik, zukarrakin, baina berak, zan eben, danean aurretik euskararen aldetik, eta ineben hori korrika, eta hoxe, eta gero alkate moduan bebai, jota, hoxe ez, han egon behar zan, eta gube alderdi moduan be, euskera betik bultzatu dugu, eta guretako da oso garrantzitsua, eta han izan ginen, eta oin berriro hemen gauz. Eta hemen jarriketan du. Zuk zela bizi izan zenun lehen edizio hori, ze oroitzapen dituzu? Nik oroitzapena, gaztetxuan nintzen, eskatila ban nintzen, baina oso unkituta gina, emozionauta geuzen, eta etxean geratu ginez, zetik oso egualdi txarrekin eben, baina etxetik danakan ospatu geben, eta oso politia eta oso unkigarria. Eguzkia zor lezake milaka argi zuzi, hizkuntzari gabe gaude utzik eta biluzik. Ez dugu nahi euskaririk euskaraz izan ezik, esan baiez eta korri ez gero orain baizik. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Zein izan zen zeure eginkizuna lehenengo korrika hartan? Orduan Arrasaten, Atxabaltan eta Oñatin nik uste izango zirela klaseak ematen genituen hiru herriak, eta garai hartarako gau eskola izatetik AEK izatera pasatuta zegoen esan dezagun mugimendua, eta AEKak forma hartuta eta erabaki zuen gero ezagutu duen korrika antolatzea eta egitea. Eta egin zen izan zen eskualde bakotxa arduratu bere eskualdean ekuiko zituen kilometroak egin zitezen. Eta ni beti izan dut lehendabiziko korrika ezingo litzaile jokela inori esplikatu nola hasi eta bukatu egin zen ondo. Izan ere, garai hartan geneukan antolaketa maila gaurkoarekin konparatuta ez dauka zer ikusirik. Eta gaurko perspektibatik begiratuta ematen dau, kasi mirari bat izan zela, hainbeste 1.800-1.900 kilometro Euskal Herrian zehar egitea, inolako esperientziarik gabe, hori Euskararen aldeko erabateko apostua eginez, jendea mordo baten
aldeko jarrera esperimentatu ikusi genuen, ez da? Herrietan ikusi behar zen nola etortzen zen jentea, orduelako ja, plaza beteta, jente hori pasatu ala eta bar, ez da? Eta, geu geneuzkan medioekin, geure automobil partikularrarekin, jarri hor, esan ziguten lekuan, eta benga, azetik korrikalaria, eta urrengoko zera, eta txoin pixka bat, egiten zuten erreleboa, segi aurrera. Edurra hasi zen kanpazarren, eta ia Bergararaino joan ginen, edur malutak palabrezakin kentzen, Bergara gogoratzen naiz egon zala jentez bete eginda plaza, eta telesforo monton gripekin zegoen, baina hala ere nahi izan zuen gutxienez metro batzuk egitea, herriko plaza gurutzatu zuen lekukoarekin, eta jarraitu genuen, guri tokatu zitzaigun zeraino joatea, Zoralu zeraino joatea, eta Zoralu zen ja, Deba Barrenekoak hartu zuten lekukoa, eta haiek ere guk hemen egin genuen antzera, besteko zerbait egin zuten, da horrela joan zen, leku batetik bestera, Bilboko azoka zaharrean bukatu zen arte. Batzu dira euskaldunak besteak euskaldungai, hizkuntzaren jatorria ez dugunak aldu nahi. Odoletik baino hortik gara gehiago anai, guk ere bai, zuk ere bai, denok euskarari bai. Lehenengo korrika hori antolatu behar zutenian, proposatu zizuten letrak sortzeko, nola bizitzen zenun momentu hori? Momentu bizkor azkar bat, egun bat besterakoa izan zen. Hauek gaur egon diren sortzaileak dena antolatu zuten modu honean, edo ni ere pixka bat ebili nintzen inguruan, baina dena antolatutakoan gogoratu zitzaien, edo norbaitek gogoratu zin, kanta bat falta zela. Eta hori, azkenengo astean, ostegun batez, edo egun bat dibestera esan zidaten, kanta bat behar dugu, eta derrigor, da zuk egin behar duzu. Baina ni nola egingo du, ni naiz kantaria eta derrigor egin behar duzu, ze bihar grabatu eta egon behar du. Eta bueno, orduan hasi nintzen betzen, baina zer egingo du, eta gogoratu nintzen, doinu honekin, da lehen disko batean, disko klandestino batean, gogor izeneko disko klandestino batean erabilia genuena, eta pentsatu nuen, honi, letra bat, jarriko diot, lehenengo korrikako konsignakin zerbait, eta hori xe, da, gauza simplea, baina lehenengoa, da lehenengoa dalako hemenago. 45 urteren ostian korrikak entitatea hartu dau, baina aldarrikapenak berdina jarritzen du izaten? Berdinak eta behar bada larriagoa. Zeren orduan, sinisten genuen gora zetorrela, da gora zetorren, eta orain stankatuta bezala, eta behar bada, pixka bat atzera gauza askotan. Arlo askotan aurrera, baina atzera ere bai. Orduan ez genuen atzerakorik ikusten. Orduan dena zen korakoa zeren oso atzetik gentozen. Eta ez genuen impresio hau, orduan uste genuen, da hau gora joango da, eta lortuko dugu, eta 45 urte igaro dira, eta ez da uste bezain gora joan, eta geldi edo, eta arlo batzutan atzera, eta arlo batzutan aurrera, baina hor gaude. Hizkuntzari gabe gaude utzik eta biluzik, ez dugu nahi euskaririk euskaraz izan ezik, esan baiez eta korri ez gero orain baizik. Bat korrika, bi korrika... 45 urteen ostian hemen Oñatin berriro elkartu zarie. Batetik, korrikaren antolakuntzan lanean ibili ziren haiek omentzeko, baina bestetik aldarrikapena ere egiteko, euskararen alde. Bai, eguna bera aprobetsatu dugu eta horren aitzakipean lehen lerrora ekarri nahi izan dugu benetan korrika antolatzearen helburuak zeintzuk diren eta 45 urte pasau arren eta 23 korrika ondino korrika egiteko beharra badaukagula aldarrikatzeko.
Egon gara hitz egiten ez, garai hortan korrikaren antolakuntzan eta ibili zirenekin, Xabierrek adibidez aipatu dau, korrika, euskara, estankamentu baten ikusten dauela. Ez dakitzu horrekin ados zauzen eta zer egin daiteken ez etorkizunera begira euskaren egoera behintzat hobetzeko. Argi dau, momentu honetan, bizi dugun momentu hau giltzarri izango dela, etorkizunean euskarak zegoera izango dauen esateko. Euskalgintzan behin da berriro errepikatzen da, pizkunde baten beharra daukagula, orain artekoak, 55 urte atzera bota ezkero gauza asko aldatu dira, aurrera pausoak asko izan dira, baina ez nahikoa. Guke 23. korrikan esaten gendun arro, kontzientzia hori piztu eta euskaldunok euskaren erabilerara bultzatu eta gaitasuna lehen lerrora ekarri. Oraingo honetan euskara gara eta hizkuntzak berak daukan garrantzia azpimarratu nahi dugu. Eta bai, ni be Xabierrekin ados, zeo zer egin behar dugu, eta leloak esaten dauen moduan ez gero orain baizik. Eguzkia zor lezake milaka argi zuzi, hizkuntzari gabe gaude utzik eta biluzik. Ez dugu nahi euskaririk euskaraz izan ezik, esan baiez eta korri ez gero orain baizik. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari,